niña, ¿sabes cómo te he escuchado bien? Igual, bastante. Kaixo berria zale, Arantzazutik gaurko agurra, Euskaltzaindia 17. biltzarra egiten ari da, ostegunean hasi eta larumatera bitarte hemen Gandiaga topagunean. Ostegunean, lehenbiziko egunean, hainbat alorretan Euskara batua darabilten profesionalak, izan ziren hizlari eta aurkeztu zuten ze premia dituzten, ze utxune dituzten egunero beren jarduna Euskara batuan egiteko. Horrekin batera, aztergai izan zuten 68 baino lehen Euskara batuak zer bide egin zuen, eta batez ere 68tik ona alorrez alor ze bide egin duen eta ze premia dauden oraindik ere betetzeko. Gaur bigarren eguna, ostirala, eta bi aurkezpen garrantzitsu Euskaltzaindiak gaur hemen Arantzazun egin dituenak, batetik Euskaltzaindiaren webgunea goitik bera eraberritu dute, itxura aldatu ez ezik edukian bertan ere aldaketa handiak egin dituzte, guztia Euskaltzaindiako zuzendaritzak azken urtetan nabarmendu duen gisan Euskaltzaindiaren lanak gizarteratzeko helburuarekin, eta horrekin batera argitalpen mardulu bat ere bai, hemen eskuartean daukodan argitalpen mardulu ere bai, lau urteko lanaren ondoren Euskara batuaren eskuliburua argitaratu du Euskaltzaindiak, liburu formatuan bai, baina batez ere interneterako, kontsultarako leku izango da Euskara batuaren eskuliburu hau. Ez dute arau berririk jarri, liburuki eta interneteko atari horretan, baizik eta Euskaltzaindiak urteotan guztiotan eman dituen arauak, eman dituen gomendioak, modu didaktikoan, erraz ulertzeko eta erraz irakurtzeko moduan aurkeztu nahi izan dituzte. Aipatu bezala Euskaltzaindiak helburu jarri duen horrekin bere lana, bere jarduna gizarteratzea. Aurkezpen hauek eginda, Arantzazuko biltzarrau azken txampan sartzera doa, arratsaldean mai inguru gehiago izango dira, besteak beste itzulpenaren esparruan Euskara batuak zer bide egin duen eta zer utxune dituen aztertuko dute, eta bihar goizean amaituko da biltzarrau, bihar ere bi puntu importante izango dira Arantzazun, batetik Andres Urruti Euskaltzain buruak itzaldi mardulu bat egitekoa du goizean Euskara batuaren etorkizuneko bide horriari buruz, eta ondoren Arantzazuko santutegiaren atarian ekitaldi esanguratsu bat egingo dute, nolabaiteko 68ko argazkiaren gaurkotze moduko bat, Arantzazun 2018an aterako duten hau, Euskara batuaren aldiko adierazpen bat aurkeztuko du Euskaltzaindiak, Joan Mari Torrealdai Euskaltzainak irakurriko du, eta ondoren askotariko erakunde publikoetako eta gizarte eragileetako arduradunek bat egingo dute adierazpen horrekin, familia argazki bat ere aterako dute Arantzazuko santutegiaren atarian. Berria ere hemen izango da, eta izango duzu horren berri.